16. mendea hasiera, 15. mende bukaera hortako testu inguru horretaz hitz egingo dago da. Zer gertatzen gure kostaldeak, Elkano bezala, beste hainbat pertsona hemendikan itsasontziran erten eta munduetan zehar ibiltzeko. Merkataritzaren lotura duten jarduerek garapen ikaragarria izango dute Euskal Herrian. Zergatik, beste jarduera tradizionalagoak edo garai hartan indargerio zeukatenak, batez ere nekazaritzarekin lotura zutenak, garatzeko hainbesteko aukerik ez zegoelako. 15. menderako Euskal merkatari flota bihurtuko da Europa mendebaldeko nagusiena. Batez ere, garaiatuko ditugu besteen produktuak. Zergatik ontzirik eraginkorrenak ditugulako, baditugulako gure eskumen, legezko eskumenak, bitarte hortan gainera indar ekonomikoak ekarriko du gure erakunde propioen indartzia. Elkanotarrak dira garaiatzaile horietako batzuek.